Kaixo Joseba, Gorka eta Zabalnaz, hemen gauz Gorekon, Gamisfikako baratze ekologikoan, eta gaur erakutsiko zuez zelako produktu dauzkagun nahingoko sasoien. Nire beharra utzi neuen orain dela 10 urte, eta guran eban olako gauze egitea, bai jardenin bota edo baratzeak ekoizpea, da azkenean saiatu nintzen olako proiektu politxe bat egiten. Atara esan ondo, gukudan gehien bat saltzen dugun produktua direz, bai tomateak, pepinoak, piper desberdinak, oso mota desberdinak dekoguz, baina baita ere kalabazinak eta injabeak kanpoan edo lekak. Guk hartzen dugu solan pizkat txikiragoak ezain sakarrak izateko. Ze ostantzin guretzako zaporea oso garrantzitsua da eta egiten dugun gauze, berenjenak pizket txikitsuagoak hartzen. Eta hori jungo gara marrubisek hartzera. Marrubiak guretzako oso produktu berezia eta oso delikatu izaten da. Ze azkenean dendetan ikusten dugu olako marrubi handizek, baina hori bakigu guk marrubiei pestizida eta olako gauza asko botatzen dire. Ze oso bereziak izaten dire olako produktuak. Azkenean guk egiten dugun gauze izaten da ongarri desente botatzea, holan goira botatzea haren kultiboa, pizkat gora mantenduz. Plastiko bategaz egiten duguna da sasi bedarrak eta nolabait humetatea ondo mantentzea. Guk jartzen dugu bai meloiak, sandiak, marrubisek, groseiak edo frambuesak, kipuak, sagarrak, madariak. Hau da guk prestatzen ditugun hotzaren bota bat, sasoian dauzen produktuetatik aukera polit bat. Umetsuak izaten direz problema gehiago olako produktuak jateko, orduan egiten duguna da kolore eta forma diferentiak izatea, bai erakarteko bai gure bezeroei normalak edo gure umetzuek baita ere nolabait jokatzeko eta elikaduran parte hartzeko, ezta? Sartzen ditugu bai txerri baltzak edo txerri horiek, gero tomate holan jak, antza edo loidi, gero baita ere bai pepinillo desberdinak, enkurtiduak eta ospinan jartzeko pepinilloak edo ostantzin pepino normala. Hauek direz berenjena desberdinak, hau da listada de gandia, hau bianca, eta hau da morea normala. Hau 3 mota desberdinak izaten dugu, oin beste bat hartzeko gauz, txinatar bat, berenjena txinatarra, sakoneti da izan da. Hau direz kalabazin desberdinak, bai pistuak eta holakoak egitxiko, edo albardateko, edo haue baita igual olako kremak edo egitxeko oso gauze gozoa izaten da. Bero Joseba, hemen dozu nik prestatutako hotzar politxe, da espero zuk gonbidatzea zuregaz sukaldatzeko olako produktu politxak. Eskerrik asko.